Kaixo, logo automaten programazioaren lehenengo bideoa grabatuko dugu. Praktika honetan, pultsagailu bat sakatuaz, argi bat piztuko dugu. Logo automatan, pultsagailua input bat sarrerara konektatua egongo da. Eta argi berdea logo automatako output bost irteran konektatua egongo da. Modulo honen bitartez, pultsagailu berdea sakatutakoan, automatak, argi berdea piztu beharko luke. Horretarako, Soft Comfort programa erabiliko dugu. Lehenengo eta behin, pultsagailua I bat sarreran lotuta dagoela eskema egin, eta irteeran argia Q5 irteera lotuta dagoen eskema ere osatu beharko dugu. Zirkuitu hau kombinazionala izan da, ez du grafsetik beharko. Beraz, goazen input batarekin, output bosta piztuko duen programa egitera. Eta argia piztea. Hortako, logo Soft Comfort programa erabiliko dugu. Lehenik eta behin, esan ladder programazioko egitura erabiliko dugula, beraz, hemen gora etorri, eta FUP beharrean COP modua aukeratuko dut. Lerro hauek txikitzeko, kuadrikula formatua 50 jartzea gomendatzen da. Eta hemen goian, vertikalean, orri bat beharrean, gutxienez 5 jartzea. Eskema marrasteko garaian, nahiko toki izan dezak. Ezer baino lehen, programa bat egiteko garaian, artxibora etorri eta propietatetan programa honen propietateak aztertuko ditugu. Gure dispositiboari izena jarri algenioke eta IP direkzioa edo zuzenbidea ere bai. IP zuzenbide hau, helbide hau oso garrantzitsua izango da programa automatara bidaltzeko garaian. Beraz, lehenik eta behin IP helbidea lortuko dugu. Hortarako, automatara etorri, escape, eta hemen sare administratzailera etorri, OK eman, eta automataren IP zenbakia lortuko dugu. 192, 178, 0, 10. Eundalaro gaita mabi, eundairuro gaita sortzi, 0, 10. Programaren izena, argia,
hardwarea logo sortzia izango da gurea, irtera sarreren konfigurazioan, I bat gure S bat sakatzailea izango da, eta Q5 gure L bat argia. Bai? Orain, hau kontuan izan da, programa osatu beharko dugu. Programa oso simplea da. Normalian irikirik dagoen kontakto bat hartu, I bat, komentarioetan, simulazioan, etengailua beharrean pulsagailua dela esan, simulatzeko aukera edukiko dugu, eta ondoren, kontaktu bati lotu. Kasu honetan, Q5 kontaktua. Programa honek, errez ikus dezakezuen bezala, I bat sakatzailea sakatutakoan, Q5 irteera aktibatuko du. Guazen simulatzea, sim, eta nik I bat eman ezkeo, ikusiko dut, beian Q5 argia piztu ingo zaitela. Ados, behin programa indadakaula, oain automatara bialdu beharko dugu. Hortarako jakin da gure automata 182, 168, 0 bat helbidean daukagula, guk helbide rango berdineko helbide bat jarri beharko diogu gure ordenagailuai. Ados, beraz, etorri zaitezte zuen Windowsean konfigurazio atalera, esarpenetara, sartu sare esarpenetan, Ethernet konexioan, eta hemen, Etherneteko atalean, propietateak konfiguratu. TCP IPv4 propietateak hartu, eta hemen gure ordenagailuaren helbidea jarriko dugu. Kasu honetan, 192.168, 0 bat izango ginateke. Goazen gure buruari 3 jartzea. 192.168, 0, 3. Jakinda automata 0, 10 dela, hemen dakau, automata 192.168, 0, 10. Eta gu, hemen, 192.168, 0, 3. Beraz, rango berdinean gaude. Ezta? Ados? Eta itxi. Konprobatzeko, automatarekin konektibidadea daukagun edo ez konprobatzeko, cmd komando atea eta guse IP daukagun galdetu. Kasu honetan, gure IPA 192.168, 0, 3 izango litzateke. Goazen ban galdetzera, ea automata hor dagoen. 192.168, 0.10. Eta ping bat ingo dugu. Hor altzaude galdetuaz. Enter. Eta ikuste dugu, hor dago la automata. Ados, beraz, ados, orain programa hau bialduko jau automatai. Hemen gora etorri, PC-tik logora dagoen ikonoa aukeratu, beraz honek programa gure PC-tik logora bialdu digu, eta hemen logoaren helbidea jarri. Probatu, ea konexioik badakaun, ados badako konexioa eta onartu.
hau egin neunean, kontraseina logo maiuskulas. Martxan jarriko dugu programaren bolkado guztia. Dispositiboa edo programa run modutik stop modura pasako. Transferentzia martxan dago. Bai? Eta transferentzi guztia amaitzen duenean, berriz ere stop modutik run modura pasako da. Ados? Eta orain, ikus dezagun, ea martxan daukagun. Primera, botoia unean, argila piztea. Eta botoia eskatzen duenean, argila itzaltzen. Hau bezain simple. Azken berezitasun bezala, online testatu dezakegula ikusiko dugu. Eta era hontan, momentuan adieraziko digu soft comfortak, ea gure automataren sarrera irteerak ze egoeretan aurkitzen diren. Momentu hontan, i bat sakatzailea sakatu gabe daukagu. Baina nik sakatu zeten momentuan, ikusikoet i bat sakatuta daula eta Q5 irteera aktibatuta. Oain askatu ingoet. Eta askatu ingoet. Ados?